44. Aldiz, ezagutzari eta elkarrizketari ateak irekiko dizkiogu. Ez baitira uda ikastaroak soilik, ezagutza kolektiboa eraikitzeko elkarguneak dira. Gizartea bera eraldatzeko ahalmena duten espazio irekiak. Una sociedad que aspira a ser democrática, sólida y próspera, necesita, por supuesto, nutrirse de conocimiento vivo, crítico y compartido. Necesita cultivar la sensibilidad, la innovación, el pensamiento crítico y la escucha activa real. Eso es precisamente lo que la Universidad del País Vasco, a través de UIK, impulsa edición tras edición con un proyecto que trasciende las aulas y además se entrelaza con la realidad más urgente. Gizarte erronka berriak, erritmo bizian galdera berriak planteatzen dizkigute, ez da? Klima larrialdia, adimen artifizialaren eragina, zaintza lanen berrantolaketa, hizkuntza aniztasunaren etorkizuna, bakearen eraikuntza edota gazteriaren emantzipazio prozesuak besteak beste. Y frente a la complejidad de todos estos retos sociales, esta edición ofrece una respuesta estructurando el conocimiento en ciclos estratégicos, siempre con enfoques plurales, innovadores y comprometidos. 150 jardueratik gora, ehunka aditu, milaka parte hartzaile, ikuspegi desberdinak uztartuz, Donostian, Bilbon, Gasteizen, Baionan, besteak beste, izan ere, ezagutzak ez du mugarik ezagutzen, ezta? Hoy inauguramos no solo una edición, sino una nueva oportunidad para tejer redes, generar nuevas preguntas, poner en común hallazgos y, por qué no, también contradicciones, para pensar en conjunto, al fin y al cabo, qué tipo de sociedad queremos. Eta batez ere, pentsamendua ekintzara eramateko. Hor dago gakoa. Azkenean ezagutza ez da luxu intelektuala, ez da behar soziala baizik, gizarte solidariago, irekiago eta bidezkoago bat lortze aldera. Por eso en esta cita, Cursos de Verano no es un simple ritual académico, es un acto de responsabilidad colectiva, es una apuesta ética, una forma de recordarnos sobre todo que el conocimiento cuando se comparte transforma, que el diálogo cuando es honesto construye comunidad y que el aprendizaje cuando es colectivo nos fortalece como sociedad. Beraz, ongi etorriak izan zaitezte 44. edizio honetara, berriro elkarrekin pentsatzera eta berriro gizartea eraldatzera. Entzun ditzagun orain Euskal Herriko Unibertsitateko uda ikastaroen zuzendari akademikoaren hitzak. Zuek guztiokin, Idoia Otaegi. Lehendakari jauna, errektore jauna, legebiltzarraren presidente andrea, herri agintariak, gainontzeko agintariak, bertaratu zareten guztiak, arratsalde on guztioi. Arratsalde on guztioi eta ongi etorriak izan zaitezte Euskal Herriko Unibertsitatearen uda ikastaroen irekiera ekitaldi honetara. Es un auténtico placer darles la bienvenida a la 44 edición de los cursos de verano de la Universidad del País Vasco. Un año más nos reunimos en este espacio de encuentro, de reflexión y aprendizaje que se ha consolidado como uno de los referentes académicos y culturales de Euskadi y más allá de nuestras fronteras. Euskal Herriko uda ikastaroak ezagutza ainitzari, diziplinen arteko elkarrizketari eta gure gizartearen erronkekiko konpromisoari irekitako leihoa dira. Batez ere, unibertsitate publiko gisa dugun bokazioaren adierazgarri dira, prestakuntzaren eta aurrerapen sozialarekin konprometituta. Ikastaroak topaketarako eta elkarrizketarako gune bat osatzen dute. Ezagutza transferitzeko bai, baina aldi berean entzuteko, eztabaidatzeko eta gizarteari ezagutza hurbiltzeko esparrua ere badira. Aurtengo edizioaren mezua ezagutzaren aldeko apustu pertsonalak kolektibo osoari eragiten diola da. Uda ikastaroetan informazio objektibo, kritiko eta akademiko baten aldeko gonbidapena luzatu nahi dugu. Kontutan hartuz, gutako bakoitzak ezagutzaren aldeko apustua egiten baldin badugu, egiten badu, horrek gizartean eragina izango duela, eta guk horren alde egin nahi dugu. Guzti hau lortzeko, ia 4 hilabetetan zehar egingo diren jarduera ezberdinak antolatu ditugu. Programa garaikide batekin, hausnarketa eta eztabaida interesgarriak eragiteko, pertsonalki eta kolektibo gisa gizartean aurrera egin ahal izateko. Ikastaroak batez ere, Maitenak esan digun bezala, Miramar jauregian dira, baina ez bakarrik Miramar jauregian, beste hiri batzutara ere zabaltzen ditugu. Maitenak esan du bezala, Bilbon, Gasteizen, Baionan, Lekeition, Gernikan, Beasainen eta abar tokitara ere zabaldu ditugu ikastaroak. Eta nazioarteko dimentsioa ere presente egongo da gure ikastarotan, hizlari gonbidatu apartekoen bitartez eta mugaz gaindiko ikastaroen bitartez ere. Orain, aste hontan, laugarren edizioari ekiten ari gatzaie Baionan. Como reflejo del contexto geopolítico actual, esta edición se desarrollará en torno a los valores de la paz, la convivencia, la democracia, la participación o la colectividad y el trabajo en equipo. Pero tanto la sostenibilidad como la inteligencia artificial aplicada a diversos ámbitos de la sociedad y de las personas seguirán estando presentes de una manera transversal en nuestros cursos. Seguimos con nuestros ciclos de sociedad, salud, cultura, arte, derecho, economía, etcétera, y temas como el quantum, la adaptación de las ciudades a las olas de calor o al cambio climático, los cuidados paliativos pediátricos o de adultos, un mejor autogobierno para Euskadi, la interacción entre ciencia y democracia, la trascendencia del nuevo pacto sobre migración y asilo, tanto en la Unión Europea como en sus Estados miembros, serán objeto de debate y de reflexión en nuestros cursos sin olvidar, evidentemente, nuestros ejes clásicos de la educación y la cultura vasca, que forman parte del contenido esencial de los cursos. Junto con la irrupción de la inteligencia artificial en nuestras vidas, también lo ha hecho la desinformación y la intoxicación informativa, por lo que cada vez es más necesario un conocimiento y un pensamiento objetivo y crítico, basados en la evidencia científica. Por ello, los cursos de verano son más necesarios que nunca. Parte hartzaileen kalitateari dagokienez, ikastaroetan ospe handiko zuzendari eta hizlariak daude. Eta horrek goi mailako edukia ziurtatzen du. Aurreko ediziotan abiatutako bidetik, edizio honetan dinamika parte hartzaileko ikastaroen formatuaren alde egin deu, apostua egin deu, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin. Además, el maravilloso equipo de personas que trabajan en la Fundación es altamente competente y asegura que cada curso se lleve a cabo de forma eficiente, con una atención personalizada y con un soporte constante. El éxito de nuestros cursos reside fundamentalmente y básicamente en este gran equipo de personas que trabajan de manera silenciosa pero muy eficiente, que atienden de manera exquisita a todas las personas que participan en la organización de los cursos y a aquellas que asisten a los mismos. Por todo ello, quiero públicamente agradecer el trabajo y la dedicación de todas estas personas. Llevar a cabo esta oferta académica, dirigida tanto a profesionales, a estudiantes, como a la ciudadanía en general, solo es posible gracias a la colaboración de las instituciones que conforman el comité organizador de los cursos de verano. La Fundación BBVA, el Ayuntamiento de Donostia San Sebastián, la Diputación Foral de Guipúzcoa y el Gobierno vasco, junto con agentes públicos y privados que participan en la organización de nuestros cursos, hacen posible que estos cursos lleven a buen término. Hiritar guztiei beraz, ezagutzaren aldeko apustua egin dezaten eta ezagutzarekin disfrutatu dezaten gonbidapena luzatu nahi diet. Eskerrik asko guztiei. Mila esker, Otaegi andrea. Ezinezkoa litzateke Euskal Herriko Unibertsitateko UDA ikastaroak gaur egun diren errealitate aberatsa izatea datozen erakundeen babesa eta laguntzik gabe. Jarraian euren ordezkariak entzungo ditugu. Zuek guztiokin orain Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusia. Lehendakari jauna, erretore jauna, legebiltzarreko presidente eta gainontzeko agintari eta lagunok, arratsalde on guztioi. Beno, holakoetan, 44. edizioa izanik gaurkoa, Egokitu zaiguna edo egokitzen zaiguna da eskerrak ematea eta aitortza egitea uda ikastaroei urte hauetan guztietan zehar egindako lanagatik eta ezagutzaren alde egindako apustuagatik, apustu konpartitua dena, inolako zalantzarik gabe. Eta gaurkoan nik gogora ekarri nahiko nuke nola apirilean Donald Trumpek berak, sekulako erasoa jarri zuen martxan akademiaren kontra. Eta akademiak eraso horren aurrean egin zuen aldarrikapen sendo bat eta agiri bat, adierazpen bat kaleratu zuen, nun esaten zen akademiak sekulako ekarpena egiten ziola ezagutzari, zientziari, aurrerabideari, jendea prestatzeari eta hortaz eta finik demokrazia berari. Eta demokraziari eusten laguntzen zioten lagunak prestatzeko, balio zuela akademiak besteak beste. Gipuzkoako Foru Aldundiak nola ez, horrekin bat egiten du erabat eta geuk ere, leiho hori, zabaltzea, nahi dugu ezagutzaren aldekoa. Gipuzkoako Foru Aldundiak sinisten du benetan zientziaren aldeko apustuari heldu behar zaiola, ezagutzaren aldeko apustuari eutsi behar zaiola, berrikuntzari, jendea prestatzeari, jendea ahalduntzeari, horrela soilik, horrela bakarrik lortuko dugulako gure herria sendotzea, gure herritarrak sendotzea, bizitza proiektuak eta enpresa proiektuak aurrera eramatea, aukerak zabaltzea eta hortaz demokraziari eustea eta gure herriak etorkizunean, sendotzen, jarraitzea. Eta ezinbestekoa dugu baita ere udaran, jendeak atseden hartzen duen momentu horretan, atsedenik gabe, zientziaren eta ezagutzaren aldeko apustu horri eustea. Eta hortaz, eta amaitzeko, Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, bene-benetan urte hauetan guztietan zehar egindako lanari eskerrak eman, zuei esker ere herri honek hazten jarraituko duelako, gure herriak eta gure herritarrek izango dutelako etorkizun oparoago bat eta honekin demokraziari ere sekulako ekarpena egingo diogulako, nahiz eta munduan zehar txoko askotan hau modan ez egon. Baina gu geuriari eutsiko diogu sinisten dugulako horretan. Eskerrik asko guztioi eta edizio hau benetan oparoa izan dadila denentzat eta noski herriarentzat. Mila esker, diputatu nagusia. Entzun ditzagun jarraian Donostiako alkatearen hitzak, zuek guztiokin Eneko Goia. Lehendakari jauna, erretore jauna, legebiltzarreko, presidente anderea, batzar nagusietako presidente jauna, diputatu nagusia, udako ikastaroetako zuzendari anderea, agintariak, laguna guztiok, arratsalde on, guztioi. Pozgarria da oso, beste behin ere Miramar jauregi honetan udako ikastaroen irekiera ekitaldi hau ospatzea. 44. edizioa dugu aurtengoa. Beraz, urrezko eztaiak begi bistan dauzkagu jada. Donostian udak gozamenerako aukera ugari ematen dizkigu. Baina aisialdiaz gain, uda donostiarrak ere txoko bat gordetzen du pentsamentua eta bizi dugun munduaren azterketa sakona egiteko. Hori guztia gainera, leku paregabe honek eskaintzen duen ikusmira ederrean. Aspaldi honetan askotan errepikatzen dut, ahal dudan guztietan, Donostia zientzia eta ezagutza hiria degula. Eta gaur ere berriro esango dut. 11 arrazoi daudedako aldarrikapen hori harrotasunez egin ahal izateko. Gure hirian zientziak, ikerketak eta ezagutzarekin loturiko ekimenek duten pisua eta garrantziak gure burua horrela aitortzera eramaten gaitu zalantzarik gabe. Eta ez da nik edo guk esaten dugun gauza bakarrik. Cotec fundazioaren arabera, Donostia da estatu mailan zientzia eta ikerkuntza esparruek pisu handiena duen hiria. 4 unibertsitatek egoitza dute gure hirian. Lehenengoa Euskal Herriko Unibertsitatea. Eta ia 6.000 lagunek ikerkuntza eta ezagutzaren alorrean dihardute Donostian. Erronka handiak ditugu eskuartean gainera. Datozen hilabeteotan IBM enpresaren ordenagailu kuantikoa lanean ikusiko dugu Ibaetako kampusean. Horrelako lorpena ez litzateke posible izango gaur hemen zaudeten erakundeon babes eta bultzadarik gabe. Ezta Donostian dagoen goi mailako ekosistema zientifikorik gabe ere. Sinistuta nago, datozen urteotan gure hiriaren eta beraz Gipuzkoa eta Euskadiren erreferentzialtasuna biderkatu egingo dela nazioartean. Testuinguru horretan ere jarriko nuke Euskal Herriko Unibertsitateko uda ikastaroen jarduera hau. Hau ere bada gure ezagutza hiriaren ezaugarria sendotzen duen ekimena. 11 dira datozen 2 hilabeteotan hemen jorratuko diren gaiak eta edukiak. <clears throat> Beti ere gizartean gaur egun garrantzia duten punta-puntako gaiei helduz. La aportación que hacen los cursos de verano de la Euskal Herriko Unibertsitatea nos siguen ofreciendo la referencialidad de ser una ciudad de disfrute, pero también de reflexión crítica y conocimiento avanzados. Espero dut Donostiatik pasako diren ikasle eta irakasleek hainbeste behar dugun momentu honetan argia eta pentsamentu kritiko hori barreiatzeko aukera eta bultzada izatea. Hala opa dizuet. Eskerrik asko guztioi. Mila esker, alkate jauna. Cursos de Verano, desde hace años, cuenta con el inestimable apoyo de la Fundación BBVA, que destaca por su trayectoria ejemplar en el impulso del conocimiento riguroso y además su compromiso con una divulgación clara, precisa y accesible. Cedo ahora la palabra a la directora de Comunicación y Relaciones Institucionales de la Fundación BBVA, Silvia Txurruka. Hola, buenas tardes. Lehendakari, diputada foral, alcalde, autoridades. Es un placer para mí representar a la Fundación BBVA en la inauguración oficial de los 44 cursos de verano de la Universidad del País Vasco. Gracias a la universidad, a su rector y a la directora académica de los cursos por mantener el compromiso sostenido con esta iniciativa. Quiero expresar también mi agradecimiento a las administraciones vascas, aquí representadas al máximo nivel, por su implicación y respaldo institucional a los cursos. Esta cita anual es una ocasión más para que la Fundación BBVA reafirme su compromiso con el País Vasco, cuna de nuestro grupo y donde mantenemos firmes y sólidos vínculos con su tejido científico, académico y cultural. Estamos muy orgullosos de nuestras raíces y esperamos corresponder haciendo que todos ustedes se sientan orgullosos de que como fundación, de lo que como fundación, perdón, ofrecemos a la sociedad. Hace solo unas semanas, muchos de los presentes, y me lo estaban comentando, nos acompañaron en la ceremonia de los premios Fronteras del Conocimiento y celebraron con nosotros y con los galardonados la racionalidad y el conocimiento. Este lema de los cursos, del lado del conocimiento, algo tan necesario en estos tiempos, más que nunca. El propósito de BBVA es acompañar la voluntad de llegar más lejos. Y en el caso de la Fundación, esto se traduce en acompañar a individuos y a instituciones que contribuyen a la ciencia y a la cultura a todos los niveles. BBVA lleva acompañando a los cursos de verano de la Universidad del País Vasco 36 de sus 44 años, de ellos 30 a través de la Fundación BBVA. En Euskadi, nuestro compromiso se materializa además en colaboraciones recurrentes desde hace décadas con algunas de vuestras principales instituciones culturales, como el Guggenheim Bilbao, el Museo de Bellas Artes o ABAO. Pero nos parecía y nos parece muy importante este apoyo en el plano académico, porque consideramos que la apuesta por los cursos de verano es esencial, ya que permite abrir a la sociedad en general, programas y temas relevantes y que de otra manera tienen difícil encaje en el curso universitario ordinario. Por todo ello, queremos dar nuevamente las gracias a la universidad y a las administraciones del País Vasco por contar con nosotros para seguir desarrollando esta importante labor. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Txurruka. Arte sin fronteras, superando límites, explorando lenguajes. Este es el título de la ponencia de la que disfrutaremos a continuación. La conferenciante de hoy ha tejido su vida entre hilos de historia, arte y belleza. Nacida en Bilbao, su curiosidad la llevó a formarse en historia para luego cruzar el Canal de la Mancha y adentrarse en dos mundos tan dispares pero a la vez tan complementarios: la política comparada en la London School of Economics y la historia del traje en el Courtauld Institute of Art. Desde los salones del Victoria and Albert Museum hasta la colección ceremonial en Kensington, su mirada siempre ha estado atenta al valor simbólico de la forma, el tejido y la memoria. En 2006, entre 2006 y 2013, lideró también con sensibilidad y rigor las colecciones y exposiciones de la Fundación Cristóbal Balenciaga. En 2016 asumió la dirección del Instituto Etxepare y poco después el destino la llevó a París para dirigir el prestigioso Museo de la Moda. Hoy esa misma mirada crítica, sofisticada y generosa, ilumina uno de los templos de arte de contemporáneos más importantes de Europa. Desde abril es directora del Museo Guggenheim Bilbao. Su trayectoria, por lo tanto, es puente entre culturas, es un tributo al arte como lenguaje universal y un ejemplo de liderazgo profundamente arraigado en la belleza, el conocimiento y la conexión humana. Zuek guztiokin, Miren Arzalluz. Agintariok, jaun-andreok, lagunok, arratsalde on guztioi. Hitzaldi hau emateko gonbidapena jaso nuenean erronka berehala hartu nuen. Proposamena Guggenheim Bilbao Museoaren zuzendari nagusi kargua hartu eta egun gutxira iritsi zen, eta Helen Frankenthaler artista estatubatuar apartekoari eskainitako erakusketa berri bat ireki baino une batzuk lehenago ere iritsi zan. BBVA Fundazioaren babes sendoari esker antolatu dugun erakusketa hain zuzen ere. Iritsi berria, ni neu, eta gai bat askatasun osoz aukeratzeak beti dakarren erronkarekin aurkezpen honi forma emateari ekin nion. Aurkezpen honek ez du inondik inora ere asmoen adierazpen bihurtzeko anbiziorik. Baizik eta etengabeko hausnarketa baten egoera zuekin partekatzea, guztiokin, nire ibilbide profesional eta akademikoaren emaitza, eta bizitzen ari naizen une garrantzitsu honek eta gaur dudan erantzukizunak eraginda. Hasi baino lehen nire eskerrik beroenak eman nahi dizkiot Euskal Herriko Unibertsitateari eta bereziki Jose Ramon Bengoetxea errektoreari aukera eta ohore honengatik. Esker aunitz baita ere BBVA Fundazioari, bere zuzendaria den Rafael Pardo eta bere izenean hemen dugun Silvia Txurrukari zuen babes sendoagatik eta artea, kultura eta ezagutzarekiko duzuen konpromisu zintzogatik eskerrik asko. Beste aparteko artista baten hitzekin hasi nahiko nuke. Sonia Delonek 1978an publikatu zituen memoriatan halaxe zioen. Niretzat ez zegoen hausturarik pinturaren eta dekoraziozkoak omen diren lanen artean. Arte txikia ez nuen frustrazio artistiko izan, baizik eta eremu askea, gune berrien konkista. Bilaketa berbera beste era batera aplikatzeko modua zen niretzat. Izugarri gustatzen zitzaidan sortzea. Sonia Delaunay artista aitzindaria, artisaua eta diseinatzailea izan zen. Parisko abanguardiko figura nabarmena abstrakzioan eta orfismoan, eta baita enpresari arrakastatsua ere. 70 urte luze egin zituen sorkuntzari emana, eta estetikaren nahiz kulturaren esparruetan oraindik ere eragina duen diziplinarteko ekoizpen oparoa osatu zuen. Margolanak, horma-irudiak, kolaxak eta grabatuak, publizitate kartelak, kuadernaketak, lanpara estalkiak, zeramikak eta bestelako dekorazio objektuak, barne diseinuak, altzariak, oihalak, moda eta osagarriak, antzerkirako eta zinemarako jantziak eta dekoratuak, alfonbrak, mosaikoak, tapizak eta baita bitxiak ere. Bizi esperientziaren ardatza artea dela sinetsita zegoen Delaunay, eta ideia horren erakusgarritzat jotzen zituen adierazpen fisiko guzti horiek. Eta hain zuzen ere gure herrian garatu zuen bere bizi esperientziaren zati bat. 1914ko udan Sonia Delaunay Terk eta bere bikotekide Robert Delaunay Hondarribian ziren oporretan, euskal jatorriko Angel Zárraga margolari mexikarrarekin batera, eta bertan zeudela jakin zuten Lehen Mundu Gerra piztu zela. Bikotekideak Iberiar penintsulan barrena ibili ziren luzaz eta Madrilen, Lisboan, Porton eta Vigon bizi izan ondoren Bartzelonara joan ziren 1917ko udazkenean. Josep Dalmau ezagutu zuten bertan, Galerias Dalmau arte galeriaren jabea, eta hark harremanetan jarri zituen 1911an sortutako Euskal Artisten Elkartearekin. Madrilen, bueltan, Sergei Diaghilevekin aritu ziren haren Ballet Russe ospetsuen baitan hainbat proiektu eszenikoren sorkuntza lanean, eta Soniak ibilbide arrakastatsua hasi zuen dekoratzaile eta diseinatzaile gisa. Eta 1919an bere lehenengo denda zabaldu zuen Casa Sonia, Madrilgo Columela kalean hain zuzen ere. Garaiko prentsa artikulu eta kritiko ugariren arabera, Soniak izen ona zuen Madrilgo eta Bartzelonako giro aristokratiko eta burgesetan, baino baita Bilbo, Getxo, Donostia eta Miarritzekoetan ere. 1919ko abuztuaren 27an, Robert eta Soniaren lanak lehenengo aldiz jarri zituzten batera ikusgai Euskal Artisten Elkartearen erakustokian. 70 lanetik gora bildu zituen erakusketak, eta hona hemen, museoko, Euskal, nahi esan, Jesus, Bilboko Arte Ederretako museoan, gordetzen dituzten, argazki zoragarriak, erakusketa honen argazki zoragarriak. Euskal prentsak luze eta zabal aipatu zuen erakustaldia eta gauza bera egin zuen handik hilabetera ere, Gran Viako 34. zenbakian zabaldu berri zuten Majestic Hall izeneko luxuzko lokalean Soniak berak galeria ireki zuenean. Bertan, Delaunayk objektu artistiko sorta zabala aurkeztu zuen. Zorroak eta kapelak, baita tapizak, altzariak eta dekorazio objektuak ere, besaulkiak, mahaiak, bionboak, kuxinak, nahiz gortinak. Soniak berak aukeratutako lore naturalak eta barneko landareak ere jarri zituzten apaingarri. Erakusgai jarritako objektu horiek guztiek ikaragarrizko arrakasta izan zuten eta artistak laster jaso zituen Bizkaiko hainbat barnealde apaintzeko enkargu publiko zein pribatu handiak. Besteak beste, Neguriko Harriluze de Ibarra jauregirako edo Arriaga antzokian kokatuta zegoen Klub Nautikoren palko elkarterako, biak 1919 eta 1920 artean. Guillermo de Torre, literatur eta arte kritikari entzutetsuak Sonia Delaunay goraipatu zuen 1951ko abuztuan La Voz de Gipuzkoa egunkarian argitaratutako artikulu luze baten. Soniaren artea eta barne dekorazioa izeneko artikulu hartan, de Torrek gogotsu aipatzen zuen gure bizi eremurik gertukoena, hau da, etxea, barnealde modernoak eraldatzea eta berregitea helburu zuen dekorazio arte berri bat sortu zela. Eta jarraian Sonia Delaunay laudatzen zuen honako hitzekin. Soniak guztiz bereganatu du berak sortutako objektu, oihal eta altzariei darien estilo berezia. Lortutako gorentasun horrek, baita haren inguruko bilakaera berritzaileek ere, Soniaren lanak berezkoa duen kalitate erabat artistikoan dute oinarria. Bere gogoeta amaitzeko, kritikariak Villa Maria Luisa lore dendan dotorera joateko animatzen zituen irakurle donostiarrak, pentsatzen dut zuetako askok ezagutuko duzuela Villa Maria Luisa lore denda, gaur ere irekita jarraitzen duelako. Izan ere, garai hartan Etxaide kaleko 3. zenbakian zegoen lore dendan Sonia Delaunayren dekorazio objektuak zeuden ikusgai eta salgai. De Torreren hitzetan, dekorazio objektu haiek irakurleen etxe modernoen osagarri ezin hobea ziren. Eta aukera eman zien erabilgarriak ez ezik dekorazio kutsu zoragarria eta kolorez benetako harmonia argitsuak ere bazituzten objektuak eskuratzeko lehen aldiz. Bere ibilbide luzeko oroitzapenak ebakinez osatutako hainbat eta hainbat albumetan jaso zituen Delonek berak. Horietako bat Frantziako Liburutegi Nazionalean gordeta dago gaur egun. Album horretan, 1919 eta 21 artean Euskal Herrian izan zeneko lekukotza dokumentala ikus dezakegu. Oroitzapen horien artean aipatzekoak dira Euskal Egunkarietatik ateratako zenbait ebakin, 1919ko Bilboko erakusketaren liburuxka edo erakusketa haren kartela Antonio de Gezala euskal artistak egindakoa. Euskal Artisten Elkartearen sortzaileetako bat izan zen Gezala bera. Artista kosmopolita izan zen, traturako atsegina eta jendekina, eta bere lanean erakutsitako diziplinarteko ikuspegiagatik nabarmendu zen goiz. Artista originala izan zen, eta garaiko korronte plastiko berritzaileekin bat eginez, hainbat sormen bide jorratu zituen berak ere. Margolanak, ilustrazioak, afixak, karikaturak, eszenografiak sortu zituen, eta zurgintzan, zeramikagintzan eta exlibrisak diseinatzen ere ibili zen. Hari buruz zera esaten zuen Pedro Mourlane Mitxelenak. Nuestro amigo es apto para las artes mayores y para las artes menores. Es escultor, pintor, es orfebre y es además un diletante que sonríe a sus propias predilecciones. Un día se comenta con algún secreto el cubismo, pues al día siguiente Gezala pintará a sus amigos en hexaedros o en dodecaedros. Otro día se habla de los viejos relojes con música, pues Gezala construirá enseguida un reloj con melopeas de Gluck. Euskal Artisten Elkartearen baitan antolatzaile eta animatzaile gisa aritzen zenez, Gezalak berebiziko garrantzia izan duen delonatarren lana Bilbon erakusteko orduan, erakusketa antolatzeko izandako tratuei eta bere diziplinarteko sentsibilitateari esker luze iraun zuen adiskidetasun harremana sortu zuen Sonia Delaunerekin Gezalak. Adiskidetasun horren froga dira euskal artistaren bilduma pertsonalaren parte izandako Sonia Delaunayren zenbait lan, besteak beste hark 1916an egindako dantzaria akuarela hemen ikusten duguna. Artelan hori duela gutxi Bilboko Arte Ederren Museoaren bilduman sartu da, Gezalaren familiaren bitartez eskuratutako lan multzo zabalaren baitan sartu ere. Funts horien artean Gezalaren artelanak, dokumentuak eta mota askotako objektuak sartu dira bilduman. Sonia Delaunay eta Gabriel Chanelen arteko lotura begi bistakoa ez bada ere, biek izan zituzten antzeko kezkak, erronkak eta harreman sareak. Madrilen egon zen bitartean Sonia Delaunay Sergei Diaghilevekin lanean aritu zen haren Ballet Russe konpainia ospetsu eta itzaltsuaren ikuskizunetan. Chanel berriz errusiar sortzailearen mezenas leiala izan zen 1920az geroztik Stravinskiren Udaberriaren sagaratzea obraren aurkezpena finantziatu zuenetik. Musikariari berari ere eman zion Chanelek laguntza eta bere Biarritzeko zuen etxean hartu zuen Chanelek. Bertan ireki zuen Biarritzen, Chanelek bere goi mailako joskintzako lehen etxea, Parisen aurretik. Lehen mundu gerraren une gorenean, 1915ean. Garai hartan Ipar Euskal Herriko kostaldea artista intelektual, konpositore zein moda sortzaileen aterpe eta laborategi bihurtu zen. Bertan kokatu zen Picasso 1918an Eugenia Errazurizen La Mimosere etxean. Artista modernoen mezenasa izan zen Eugenia, baina baita ere minimalismoaren aitzindaria etxeko barne diseinuan batez ere, eta Jean-Michel Frank bezalako diseinatzaile handien lanean erabakigarria izan zuen gainera. Sanet Donostian eta Biarritzen diseinu moderno eta berritzaileak aurkeztuz modaren mundua hankaz gora jartzen ari zuen une berean, Picassok marrazkiz eta Apolinerek idatzitako poemaz estali zituen La Mimosareko pareta zuriak eta bainulariak maisulana margotu zuen, besteak beste. Chanelek Diagilevekin kolaboratzen jarraitu zuen, haren ikuskizunetarako jantziak diseinatuz, esaterako Les Trains Bleus eta Apollon Musagète, 1924 eta 29ko ekoizpenak, hain zuzen ere, eta Diaghilev hil eta 10 urtera ere Bacchanal ikuskizunerako ekarpenak egin zituen Salvador Dalirekin elkarlanean. Modaren mundura egindako diseinutan bezala, baleterako egindako jantzietan ere erosotasuna eta gorputza aske mugitzeko gaitasuna bilatzen zituen Chanelek. Eta baletaren tradizioko jantzi zurrun eta armatuak baztertu izan zituen. 1917an Chanelek Cristobal Balenciaga ezagutu zuen hemendik gertu. Donostiako kasinoa zenean, hau da, gaur egungo udaletxean. Getariar gazteak moda etxe bat ireki berria zuen handik gertu, Bergara kalean hain zuzen ere. Chanelen eta haren proposamen erradikalen zale amorratua zen Balenciaga eta bera izan zen 1917ko elkarretaratze hura gertarazi zuena. Chanelek eta biek begirune handia zioten elkarri eta lagunak izan ziren hil arte. Eta egia esan, ez nuke gehiegi luzatu nahi Balenciagari buruz, behingoagatik ez baita bera nire aurkezpenaren ardatza. Baina bere heziketan, bilakaeran eta ibilbide oparoan hain garrantzizkoak izan diren hiri eta toki honetan egonik. Ezinbestean egin behar diot omenaldi txiki bat irudi honekin, honekin eta beste honekin. Mauricio Flores Caperochipi margolari zarauztarrak Balenciagari egindako erretratuaren erreprodukzioa da, El Pueblo Vasco egunkariaren 1927ko urriaren 2ko azalean argitaratua, Tipos y figuras del país sailaren baitan hain zuzen ere. Ale bakoitzerako aukeratutako pertsonaiaren erretratua haren lorpenei eta merituei gorazarre egiten zien azalpen biografiko batez lagunduta argitaratzen zuten. Politikariak, intelektualak, artistak, kirolariak, medikuak, industria gizonak, kazetariak eta bestelako izen handiak, gehienak gizonezkoak. Balenciaga izan zen modaren arloan nabarmendu zuen figura bakarra, edo zuten figura bakarra. Haren ekina eta ofizioa artistaren lanarekin parekatuta egin ere. Garaiko hizkera bereizgarri hartan hona zer zioten Balenciagari buruz. Es hora de señalar con el debido honor el caso de este artista guipuzcoano, ejemplo de las vastas posibilidades de un pueblo que triunfa en toda manifestación, el deporte y la santidad, la música y las artes plásticas, la literatura y la moda. Porque Balenciaga es el modisto que sin exageración ni lisonja podemos exportar a la altura en que campean los nombres Worth, Paquin, Poiret, todos ellos grandes nombres de la moda en París. Su talento y delicadeza le han permitido lograr una verdadera personalidad artística que justifica el rango estético de lo que hasta ahora se tenía por frivolidad. Cristóbal Balenciaga, vasco de naturaleza y universal de fama, es una figura bien representativa de este país minúsculo en el que se dan los máximos exponentes de toda actividad. Hau 1927a da, Parisera joan aurretik, Parisera joan eta 10 urte aurretik. Horrelako, omenaldia egin zieten baita ere Donostian. Fue precisamente Balenciaga quien inspiró mi interés y también mi fascinación por los movimientos y experiencias artísticas que se produjeron en este país a principios del siglo XX, influidos, por supuesto, por el clima de renovación y transformación que imperó en la escena artística internacional de aquella época. Y fue también su obra la que me hizo apreciar y estudiar el arte desde una perspectiva amplia e inclusiva, valorando todas sus disciplinas, especialmente la moda, sin límites ni jerarquías. Esta es también la manera en la que he abordado mi trabajo curatorial y museológico y por ello quiero enlazar esta reflexión con otra. El 12 de marzo de 1997 abría sus puertas en el Guggenheim Museum Soho de Nueva York la exposición Art Fashion, una innovadora muestra que exploraba los vínculos entre el arte y la moda, ilustrando la dinámica y multifacética relación que ambas disciplinas han mantenido a lo largo del siglo XX, desde las vanguardias históricas hasta los años 90. Thomas Krens, entonces director de la Solomon R. Guggenheim Foundation, contextualizaba la organización de la exposición haciendo referencia al firme interés de su institución por abordar de forma abierta e inclusiva la producción artística en toda su diversidad. Art Fashion, Arte y Moda, fue comisariada por Germano Celant, curador de arte contemporáneo del Museo Guggenheim de Nueva York, junto con Ingrid Sischy, entonces editora de la revista Interview, y Pandora Tabatai Asbaghi, curadora independiente entonces y también directora de la Fundación Prada en Milán. El diseño expositivo fue confiado a Arata Isozaki, quien había realizado la renovación del edificio histórico que desde 1992 albergaba la sede del Museo Guggenheim en el barrio neoyorquino de Soho. Las nuevas galerías se habilitaron en un antiguo edificio construido en 1882 en ladrillo, piedra y hierro y que había sido sede del prestigioso establecimiento de moda Rogers, Peet Co. El Guggenheim Museum Soho representaba un espacio de vanguardia institucional, promoviendo el diálogo entre disciplinas y la búsqueda de modelos más híbridos de museografía. La muestra presentaba una vasta selección de obras que incluían pinturas, dibujos y bocetos, fotografías, esculturas, instalaciones y, por supuesto, vestidos, trajes, chalecos o accesorios que ilustraban esta histórica y fructífera relación de colaboración, inspiración y polinización recíproca. Desde los futuristas italianos como Giacomo Balla y Fortunato Depero, los constructivistas rusos como Bárbara Stepanova y Alexander Rodchenko, el simultaneísmo de Sonia Delaunay, el surrealismo de Salvador Dalí y Man Ray, el espacialismo de Lucio Fontana, hasta las obras pop de Andy Warhol. Todos ellos trabajaron superando los límites impuestos por el academicismo, adentrándose en exploraciones que abarcaban otros soportes y disciplinas. La muestra se completaba con obras de 8 artistas contemporáneos como Judith Shih, Oliver Herring o Beverly Semms, quienes incorporaban en su trabajo elementos y consideraciones relacionadas con la moda y con su significado. La exposición Art Fashion de 1997 fue a su vez una adaptación parcial de lo que había acontecido unos meses antes, en septiembre de 1996, en la primera Bienal de Florencia, titulada oficialmente El tiempo y la moda. La Bienal aspiraba a examinar y relatar las intersecciones, afinidades, influencias recíprocas y la relación creativa entre el mundo de la moda y el universo más amplio de las artes visuales, el diseño industrial, la arquitectura, el cine, la fotografía, la música, el vestuario y las comunicaciones de nuestro tiempo, tal como afirmaban los comisarios de la Bienal. Y cito, creemos que la moda es una de las expresiones más arraigadas y significativas de la cultura de masas y al mismo tiempo una de las manifestaciones más subestimadas en todas sus ramificaciones complejas e innovadoras de nuestra sensibilidad común. Esta ambiciosa iniciativa se componía de un vasto programa de exposiciones instaladas en diferentes instituciones culturales de la ciudad de Florencia, desde la Galería de los Uffizi hasta el Palazzo Vecchio, pasando por la Galería de la Academia o las Capillas Mediceas. Pero destacaba entre todas ellas la instalación en el Fuerte Belvedere de 7 estructuras concebidas por Arata Isozaki, que contenían 7 muestras articuladas en torno a diversas colaboraciones entre artistas y diseñadores de moda contemporáneos. Karl Lagerfeld y Tony Cragg, Helmut Lang y Jenny Holzer, Gianni Versace y Roy Lichtenstein, Azzedine Alaïa y Julian Schnabel, Jil Sander y Mario Merz, Miuccia Prada y Damien Hirst, Rei Kawakubo y Oliver Herring. Todos ellos fueron los protagonistas de estos diálogos que trascendieron la mera colaboración para convertirse, en palabras de los organizadores, en algo infinitamente más interesante, la identificación y exploración de lo que todos ellos tenían en común. Citando a Celant, la característica determinante de las interacciones entre imagen e idea, entre objeto y obra de arte, que tienen lugar dentro de las estructuras arquitectónicas de Isozaki en el Forte Belvedere, es el movimiento que surge entre lenguajes en armonía. Este movimiento se basa en la aceptación de un diálogo entre arte, arquitectura y moda. Al mismo tiempo, se espera que la ósmosis entre visiones procedentes de universos lejanos pero afines dé lugar a una asociación que arroje luz sobre la interrelación de disciplinas paralelas y establezca un intercambio entre ellas. Una de estas interacciones fue la protagonizada por la artista norteamericana Jenny Holzer y el diseñador austríaco Helmut Lang. Bajo el título I Smell in My Clothes, I Smell You in My Clothes, una instalación olfativa y visual exploraba cómo el aroma que queda en la ropa o en las sábanas es capaz de evocar recuerdos y una presencia ausente. Lang creó una fragancia para el espacio, y cito, una mezcla de camisas limpias, ropa sucia y sudor, mientras que Holzer produjo dos obras LED que parpadeaban con frases de deseo y obsesión. Más allá de la instalación conjunta de Holzer y Lang, en uno de los pabellones de Isozaki, la obra de Holzer se proyectaba a medianoche en el río Arno, que dio título a la obra, sobre la fachada del Palazzo Bargagli, en la que fuera la primera proyección xenón de Jenny Holzer. Precisamente una variación del texto de Arno, de la obra Arno, fue adaptada por la artista para su obra Instalación para Bilbao, específicamente creada para el Museo Guggenheim Bilbao, con traducción de los enunciados del inglés original a euskera y a castellano. En una de las innumerables entrevistas que Jenny Holzer concedió en torno a la Bienal de Florencia, la artista afirmaba que esta iniciativa le había brindado la oportunidad de conocer en profundidad la moda, de la que decía saber poco y la que le inspiraba una gran curiosidad. Con respecto a la relación del arte y la moda, Holzer respondía a preguntas incisivas de la periodista de la siguiente manera: ¿Crees que el arte se contamina al asociarse con la moda? Jenny Holzer contestaba: no creo que el arte sea más que la moda, ni creo que la moda contamine el arte. Creo que hay similitudes. Creo que de vez en cuando puede haber una polinización cruzada muy positiva. La gente de la moda mira el arte, la gente del arte mira la moda. Parece natural. Pregunta: ¿crees que es correcto que la moda entre en los lugares sagrados del arte? Jenny Holzer: nunca he encontrado ningún arte puro. La firme intención de explorar nuevos lenguajes en el ámbito museístico a través de la aproximación multidisciplinar continuó tras la exposición Art Fashion con la celebración de una gran retrospectiva dedicada al diseñador italiano Giorgio Armani, tanto en Nueva York como en el entonces recientemente inaugurado Museo Guggenheim Bilbao. La muestra presentaba la evolución en la obra del maestro italiano y su contribución a la moda y a la cultura contemporánea a través de una cuidada y amplia selección de diseños que recorrían los últimos 25 años de la trayectoria del creador. La obra de Armani fue puesta en valor por un espectacular proyecto expositivo diseñado por el célebre escenógrafo y artista visual Robert Wilson, quien transformó los espacios del Museo Guggenheim Bilbao, habitando sus galerías y volúmenes de una manera inédita. La exposición de Armani fue un gran éxito de público, tanto en Nueva York como en Bilbao, y tuvo una importante repercusión en la prensa y los medios internacionales. Pero, a pesar del entusiasmo de muchos, se alzaron voces extremadamente críticas con la exitosa entrada de la moda en los lugares sagrados del arte. El conocido crítico de arte Hilton Kramer tuvo duras palabras en su columna del New York Observer. Kramer juzgaba la decisión de introducir consideraciones sobre la moda en la institución museística como un ejercicio de cinismo, y cito, decidida a romper las distinciones entre arte y comercio. Y afirmaba que, cito, se está creando la impresión de que el museo está en venta, insinuando así que los museos se plegaban a los intereses comerciales y de comunicación de las grandes compañías de moda. Cuando en otra entrevista preguntaron a Harold Koda, que entonces era director del Costume Institute del Metropolitan Museum of Art en Nueva York y comisario junto a Germano Celant de la exposición de Armani, este, preguntado sobre el papel del dinero, el glamour y la política en el mundo de la moda, Harold Koda respondió, no sin cierto sarcasmo, a diferencia del mundo del arte. Koda ponía así en evidencia la doble vara de medir de los defensores del arte puro, quienes, siendo extremadamente sensibles a los potenciales peligros museológicos o deontológicos de tratar con el mundo de la moda, no parecían preocuparse por los intereses de los diferentes actores del pujante y poderoso mercado del arte o por la presión que estos pudieran ejercer sobre los museos de arte. La de Kramer no fue una crítica aislada y la Solomon R. Guggenheim Foundation hubo de soportar las consecuencias de ser pionera en la búsqueda de nuevos diálogos, en la exploración de nuevos lenguajes, tanto artísticos como museográficos, en la introducción de la moda en los templos sagrados del arte. No parece una casualidad el hecho de que el Guggenheim Museum Soho cerrara sus puertas en diciembre de 2001, tan solo 2 meses después del fin de la exposición de Giorgio Armani. Afortunadamente, los años dieron la razón a la visión de la Fundación Guggenheim y a la intuición y determinación de líderes culturales como Thomas Krens, como Germano Celant, y una miríada de disciplinas ha entrado de forma contundente en los museos, las prioridades académicas, en los discursos curatoriales y en la práctica artística contemporánea. Destaca entre ellas la moda, el vestido, el arte textil, por la extraordinaria acogida que han recibido aquellas exposiciones o publicaciones que han tratado de estas cuestiones en la última década. Para los que llevamos años estudiándola, es una satisfacción y también la confirmación de su relevancia en la sociedad contemporánea, pues en el vocabulario de la moda intervienen muchos de los mismos elementos que en el arte. Hay cuestiones de visiones, de artesanía, de materiales, de corte o de color. Al igual que el arte, la moda puede analizarse desde un punto de vista antropológico, sociológico o incluso filosófico. Es una expresión del deseo individual y colectivo, es un barómetro del cambio. Tiene que ver con la identidad y la sexualidad. Se relaciona e incluso estimula la tecnología, la ciencia y los negocios, por nombrar solo algunos de los elementos que forman parte de la moda. Y la moda está también obsesivamente relacionada con el cuerpo, lo que la convierte también en una experiencia íntima para cada uno de nosotros que hace que podamos conectar con el público, con el observador, de una forma más profunda. Me perdonarán que hable mucho de moda, cuando en realidad quería hablar de multidisciplinariedad, de interdisciplinaridad, pero bueno, tampoco creo que les sorprenda. Y vuelvo al Museo Guggenheim Bilbao y algunas exposiciones recientes que ponen de manifiesto la sensibilidad de la que siempre ha hecho gala con respecto a la cuestión que nos ocupa. Puedo citar numerosos ejemplos como la exposición Cosas del Surrealismo o la muestra Caos y Clasicismo, pero también podemos centrarnos en ejemplos más recientes. Citaré otros proyectos como la exposición Los locos años 20, una panorámica sobre lo acontecido en la sociedad y en el arte durante esta década, una década de ritmo vertiginoso y profundas transformaciones sociales y culturales, marcada por la innovación y la experimentación en todas las disciplinas, junto con, por supuesto, excepcionales obras pictóricas y escultóricas. Esta exposición presentaba una diversidad de expresiones artísticas, desde el cine y la fotografía, la arquitectura y el diseño, tanto el industrial como el diseño gráfico y la moda. Del mismo modo, la exposición Motion celebraba la dimensión artística del automóvil, vinculándola con los ámbitos paralelos de la pintura, la escultura, la arquitectura, la fotografía y el cine. Con este enfoque integrador, la muestra cuestionaba la separación entre las distintas disciplinas y ofrecía una exploración de los modos en que éstas se relacionaron visual y culturalmente. Y por supuesto, y voy terminando, la retrospectiva recientemente dedicada a Yayoi Kusama, que a través de sus pinturas, dibujos, esculturas, instalaciones y material documental sobre sus happenings y performances, ofreció un análisis en profundidad de su práctica, incluyendo su trabajo en la moda en Nueva York a finales de los años 60. La concepción de un arte sin fronteras, mediante la superación de límites caducos y la exploración de nuevos lenguajes, guió la práctica artística y la experiencia vital de las vanguardias históricas a principios del siglo XX. Y como ya hemos visto, este país no vivió ajeno a estas corrientes transformadoras. Mujeres pioneras como Sonia Delaunay o Gabrielle Chanel dejaron una huella indeleble en la escena del arte y el diseño vascos e influyeron de manera fundamental en algunos de sus máximos exponentes. Estas experiencias han inspirado la manera en que yo misma he abordado a lo largo de mi trayectoria la historia del arte, la investigación académica y también la práctica curatorial. En las últimas décadas hemos observado una evolución en la manera en que museos de todo el mundo han integrado esta forma abierta e inclusiva de entender, interpretar y difundir el arte. Hoy me he tomado la libertad de centrarme exclusivamente en el Museo Guggenheim, por motivos obvios, tanto en Nueva York como en Bilbao, para también destacar su papel pionero en esta cuestión, quizá poco conocido o reconocido. Estoy persuadida de que hay todavía un largo y apasionante camino que explorar, no solo para facilitar a nuestro público una experiencia más enriquecedora y fiel del arte y de su historia, así como de la práctica artística contemporánea, sino también para que los museos puedan erigirse en lugares de encuentro y de reflexión intelectual y creativa, que tiendan puentes y promuevan el diálogo y la colaboración, y que conecten de forma más profunda e inclusiva con un público cada vez más diverso. Y me gustaría terminar con una cita de la desaparecida Ingrid Sheehy, una de las comisarias de la Bienal de Florencia de 1996, que dijo: ¿Qué puede haber más apremiante en el dividido mundo de hoy que poder descubrir dónde están los vínculos y tener encuentros cercanos que abran la mente? Es cuestión de empatía, de curiosidad y del poder de la creatividad para ampliar una visión. Eso es lo que buscábamos. Eskerrik asko. Mila esker, Arzallus andrea, zure ezagutza partekatzeagatik. Estimatuta benetan. Entzun ditzagun orain Euskal Herriko Unibertsitateko errektorearen hitzak zuek guztiokin Joxe Ramon Bengoetxea. Lehendakari jauna, Legebiltzarreko presidente anderea, Gipuzkoako diputatu nagusia, Donostiako alkate, Gipuzkoako batzar nagusietako presidente, sailburuak, agintariak, Guggenheim Bilbao Museoko zuzendaria, BBVA Fundazioko komunikazio eta harreman instituzionaletako zuzendaria, EHU, Uda ikastaroen zuzendaria akademikoa, Euskal Herriko Unibertsitatearen udako ikastaroaren 44. edizioaren irekiera honetara hurbildu zareten guztioi, arratsalde on. Ohorea da niretzat udako ikastaroen inaugurazio ofizialera ondo etorria ematea eta Euskal Herriko Unibertsitatearentzat hain berezia den unea eta gunea zuekin partekatzea. EHUko errektore gisa lehenengoz aritzen naiz udako ikastaroen inaugurazio instituzionalean. Gauza bera udako ikastaroen akademi zuzendaritzan ari den Idoia Otaegiren kasuan, baina ez gaude bakarrik, estreinaldian irekiera hitzartzea ere kargura iritsi berria den Miren Arzallusek egin baitu. EHUren udako ikastaroak ezagutzaren dibulgazio eta gogoetarako elkargune aparta dira, gune askeak dira. Erreferentzia egin zaio askatasunaren garrantziari eta egingo diot. Sarri askotan esaten da talentua gurera erakarri eta gurean gorde behar dugula. Kanpora joan da gure ikerlari eta profesional andana. Kanpoan euren talentua erakutsiz eta garatuz, eta horietako batzuk itzuli dira. Hori areagotzeko baldintza egokiak erakundeetatik eskaini behar dira, jakina, ahal dela elkarlanean, baina erabakia norberarena da, eta esker ona erakutsi behar diegu halaxe egiten dutenean. Halaxe irudikatu dut nik Miren Arzalluzen itzulera Euskal Herrira. Mundu ikuskera zabaletik aritzeko, munduan barrena ikasitakoa partekatzeko. Hala arituko zaigu, hala aritu zaigu mugak gainditzeaz, lengoaia berriak aztertzeaz eta mugarik gabeko arteaz, eta muga eza edo mugak apurtzea eta askatasuna erabat lotuta daude. Zientzian bezalaxe, mugarik gabeko ikerketa bederen batzuek ezarri nahi dituzten muga ideologikoetatik ihesi. Komunikazio zientifikoan erabiltzen den terminologia zentsuratzea zientziaren eta ezagutzaren kontra jotzea da. Kontrastatutako datuetan oinarritutako adierazpen zientifikoak debekatzea mundu ikuskera mugatzea da. Berriro ere mugak. Zientzialariek ikerketa zientifikoak kontrastatutako datuetan oinarritutako argudioak funtsezkoak dira eztabaida ideologikotzat mozorrotuta zabaltzen ari diren sasi zientziari aurre egiteko, gertaerak eta ebidentziak ukatzeak ez gaitu libreago egiten. Kontrara, preso bihurtzen gaitu eta soluzioak bilatzetik aldentzen. Halaber, jakinminari ere ezin zaio mugarik ezarri. Zientzia garatuko bada. Haciendo alusión a los obstáculos que impone el actual gobierno estadounidense, Jan Velterop, geofísico marino y reconocido editor científico, afirmaba en marzo en un artículo titulado Global Science in Danger, la ciencia global en peligro, la comunidad científica mundial se enfrenta a un momento difícil e incierto. Es crucial seguir creyendo en el valor de la investigación científica. Esas trabas ideológicas pueden no ser únicas en el mundo, otros países también podrían hacerlo, pero dada la preeminencia de la ciencia estadounidense, el efecto de estas medidas trumpianas puede ser devastador. La libertad es fundamental para la investigación. Sin libertad difícilmente se desarrollará la ciencia y por ende el conocimiento, y la universidad tiene una grandísima responsabilidad en afianzar la libertad. Aunque la enseñanza, el aprendizaje, la investigación y la transferencia del conocimiento son pilares fundamentales de Euskal Herriko Unibertsitatea, no nos limitamos al conocimiento en la educación formal en nuestra amplia oferta docente. Intentamos ampliar nuestra área de influencia para llegar a la mayor parte de la sociedad e impulsar y garantizar zonas seguras para el conocimiento, la ciencia y el pensamiento crítico, arnas guneak, también en la investigación. Askatasuna beraz, legearen eta gizartean adostutako joko arauen barruan, jakina, baina baita ikerketa askatasuna eta nola ez, sormen askatasuna ere. Artean bezala, zientzian ere sormena lantzea ezinbestekoa delako. Are, galderak egitetik sortzen da ezagutza, jakinminatik. Astelehenean bertan gogoratu genuen Eduardo Chillida, eskulturagile eta EHUren ikur nagusiaren sortzaileak, espazioari, denborari, materialei edo mugei buruz bere buruari egiten zizkion galderetatik, jakinmin hartatik sortzen zituela bere artelanak. Halaxe egin zuen ere harrotasunez daramagun markarekin. Sortu zuen ikurra ez da apaingarri hutsa, ez da logotipo soil. Artelana da, gure esentziaren muina, begirada artistiko eta filosofiko baten fruitua, gure lurraldean sakon errotua. Chillida representó una Euskal Herriko Unibertsitatea como varias ramas partiendo de un tronco sólido, como esos brazos que salen de algunas de sus esculturas, una universidad que abraza y cuida a sus personas, con el compromiso irrenunciable hacia la sociedad vasca, ezagutzaren alde. Por preservar, transmitir y acrecentar el conocimiento, por compartirlo y divulgarlo en la sociedad, por lograr una universidad más justa que muestre a la sociedad que hay alternativas equitativas y solidarias desde los más altos estándares científicos y tecnológicos y que demuestra todos los días que se puede vivir y trabajar en euskera. EHUn euskeraz ere ari garelako, sinesten baitugu Euskal Herriko Unibertsitatera etorriko diren ikerlari eta irakasleentzat euskara ez dela oztopo, aukera baizik, eta berdin etorriko direla. Hori bakarrik ez, askorentzat gainera izango dela euskara integrazio modu eta taldeko kide sentitzeko aukera ederra. Udako ikastaroak akademiaren eta gizartearen arteko hausnarketarako gune askeak ditugu. Unibertsitateak kampusetik, ikasgeletik, ohiko ikasleetatik, irakaskuntzako gaietatik harago zabaldu eta iritsi egiten da. Eskerrik asko udako ikastaroak posible egiten dituzuen guzti guztioi, irakasle, zuzendari, ikasle zein herritar, guztiok osatzen duzue Euskal Herriko Unibertsitatearen komunitate anitza eta zabala, eta eskerrik asko babesle zareten erakundeak eta BBVA Fundazioa. Eusko Jaurlaritza, aldundiak eta udala. Eman eta zabal zazue. Segi ematen eta zabaltzen. Eskerrik asko. Bai. Mila esker, errektore jauna. Eta ekitaldi honi irekiera ofiziala emateko, orain zuek guztiokin, Imanol Pradales lehendakaria, lehendakari jauna. Eusko Legebiltzarreko presidentea, sailburuak, diputatu nagusia, alkatea, errektorea, herri agintari eta ordezkariok, jaun-andreok, arratsalde on guztioi. Udako ikastaroen sorrera bultzatu zuen espiritua aldarrikatuz hasiko dut gaurko hitzaldia. 1982an Ricardo Etxeparek Goyo Monreal eta Euskal Erakundeak konbentzitu zituen ikastaro hauek martxan jartzeko. Lehen urratsak ematen ari zen unibertsitatea zen, hura, zerotik hasita. Nahiko lan bazuen martxa hartzen eta egonkortzen. Premia handiak zituen, azpiegituren eta finantzaketaren ikuspegitik besteak beste. Baldintza horietan, proposamenari uko egitea edo gerorako uztea zirudien logikoena. Baina ez, ez. Igerilekura jauzi egin zuten, nahiko ur bazen jakin gabe. Ausardiaz eta anbizioz jokatu zuten. Konbentzituta zeudelako Euskal Unibertsitatearen zeregina zela horrelako ekimen bat ahalbidetzea. Beharrezkoa zen ezagutza euskal gizartearen eskura jartzea. Garaiko erronka sakonak identifikatzea. Eta hauen inguruko eztabaida eta gogoetarako gune partekatuak sortzea. Beharrezkoa zen orduan eta oraindik beharrezkoagoa da oraingoan. Gaur Miren Arzallus entzuteko aukera izan dugu. Lehen edizio hartan Aita Barandiaran eman zuen hitzaldia, Jose Miel Barandiaranek. Gizabidearen euskarri diren balioak goraipatu zituen Aita Barandiaranek, eta hitzez hitz hau esaten zuen. Elkarrekiko errespetua, justizia, zuzenbidea, ardura eta erantzunkizuna. Horiek dira gizabidearen euskarri diren balioak. Eta horien guztion oinarrian zientzia, jakintza eta ezagutza daudela azpimarratu zuen zentzu zabalean ulertuta jakina. Izan ere ikastea irekitzea da. Batzen gaituzten egiak deskubritzeko, gure buruaren, besteen eta munduaren berri izateko. Ikasteko grina lotuta dago etorkizun hobea eta gizarte aurreratuagoa eraikitzeko grinarekin, noski. Pertsona, komunitate eta nazio gisa hazteko giltza da. Aurrerabidearen itsasargia, hain zuzen ere. Y hoy vivimos ante una triple paradoja. Somos una sociedad avanzada, social y tecnológicamente, y sin embargo hay quienes cuestionan cada vez más y sin sonrojo la evidencia científica. Enfrentamos desafíos cada vez más complejos y, sin embargo, cobran fuerza quienes proponen soluciones simples e inmediatas. Y tenemos acceso a más medios que nunca para informarnos y saber, y sin embargo, para el ciudadano de a pie es más difícil que nunca discernir entre lo que es verdad y lo que no, debido a estrategias de manipulación que se valen de algoritmos o inteligencias artificiales opacas. En este contexto, tenemos que fortalecer la apuesta por la ciencia y el conocimiento avanzado, no solo como motor de competitividad, de cohesión social o de calidad de vida, sino fundamentalmente como pilar de la convivencia y de la democracia. Tenemos que fortalecer valores como la capacidad de pensar por nosotras y por nosotros mismos, el afán por aprender, el razonamiento crítico y empático. Valores que nos han permitido construir una Euskadi avanzada, justa y abierta, que inspiraron la creación de estos cursos de verano hace ahora 44 años, más de 4 décadas atrás. La Universidad Pública Vasca debe seguir jugando un rol fundamental en la generación de conocimiento de vanguardia, pero también en la democratización de los saberes. Si se me permite jugar con las palabras de la ponente Miren Arzallus, en esa polinización cruzada que intentaba explicarnos entre el arte y la moda. El desarrollo de espacios compartidos y plurales de aprendizaje, de debate y de reflexión como Udako Ikastaroak, como este, permite llegar a amplias capas de la sociedad vasca y enriquecer el debate público, profundizar en los valores democráticos, difundir, obviamente, las evidencias científicas y mejorar día a día nuestro capital humano. Baina, ardura ez da bakarrik unibertsitatearena edo euskal erakundeena, ez. Barandiaranek esan zuen bezala, ardura gurea ere bada, herritarrona, herritar guztiona. Herritarron esku dago ikasketarako eta gogoetarako dauzkagun espazioak eta guneak aprobetxatzen jarraitzea, horiei zentzua ematea. Aurten ere aukera paregabea izango dugu horretarako udako ikastaro hauekin. Zorionak 44. edizio honegatik eta mila esker guztioi. Onena opa dizuet.